hartu zen fraideakin, maizuakin, gerotxo hartu zen Ungiko Jantxukin, agintariakin, Elizan parte bat, Guardia Zibilak eta bat. Eta horret denak erderaz mintzatzen ziren, eta ez baizik mintzatzen espadezek inposatzen ere euskera mundu guztiari. Inposak eta horreri aurre egiteko, txikarrak eta beste batzu, baina txikarra partikulazki hautatun pelota lehenbizian eta gero dantza. Eze konstiente edo subkonstienteki pentsatzen gendun pelota eta dantzak Euskal Herriko kulturan beti eskutik joan direla. Eta nire ustez, lehenbiziko harremanak euskarakin, Josu, izan zituen, lehenbizian beretzian, gero pelota munduan eta dantza munduan. Handik goiti, gero etorri ziren, beste pausu asko, berak emanakoak, euskarakin eta euskaran alde. Hemen sortu zen talde bat, gero eta burugozko prozeso bueltan, sortu zen talde bat, euskara taldea, AEK gero etorri zen, Jon Arrue, eta hana zuzen de euskaren zera. Eta gero handik ja, Amaitasuna revista urtea izan zen, Bilbo gaia bizitzaia zen. Bilbo nintzen gero, Amaitasuna zuzen bere ardura nagusi, han eta gero, euskarako munduan, Potente Grabel Aresti, Atxarrege. Hori ja Bilbon bizi zelari. Bai, Grabel Aresti bere bilakaeran oso pertsona importantizio zen, oso garrantzizio. Bada horrela entzerrentza, eta hasiko da kasetaritza mundua. Kasetaritza mundua dator aurrera dago. Eta, klaro, kasetaritza mundua esan behar da euskaraz, batzutan zikin kronikak mundu egunkarian, beste batzutan erderaz era, mundu egunkaria. Txikerrak bazituen 11 fazeta diferente gero. Pilota, dantza, negutegiak, teatrua, politika, kazetaritza eta bere gizatasunari legez denetan euskera zerion. Nola ez natzaio eskertuta egongo, nigan sinistu zuen lehen aizanik. Geroztik, hainbat abenturatan ibili gara elkarrekin, anaitasunan, begira ze kolore ja hartu duten orduko paperok ezta. Josu beti koherentzia osoan. 1000 ispilutan ikusita ere beti bat. Tio Martin bezain benetakoa. Ez dakit euskara maite dugun, txikerra maite dugulako, ala alderantziz, txikerra maite dugun, euskara maite dugulako. Viva Jesus Felipe! Definitzeko moduen euskeraz eta euskal kulturaz zegoen, maiteminduta zegoen arima librea zen torre. Horrez gainera, guri antzerkian bere emandozkuz oso momentu itzela, euskeraz. Berak oso argi zeukan antzerkia euskeraz baino ez zeuela egingo, ezta? Beti zegoen prest anekdotak kontatzeko, kontalari sutsua zan, beti zeukan zeo zer kontetako. Gustaten zakon hori zentroa izetea bera, ezta? Horregat izan gure kapitaina, itxasontziaren kapitaina, gure itxasontziko kapitaina ere bai, gure torre.
Gure aita Mungiko Sarri baserrien jaio zen, beti giro euskaldunean hasi zen, eta beran lanerako edo behar izanik euki ezarren, alfabetatzea erabaki zeuen, eta egara aurkeztu zen, gainera egako klasetan ezagutu zeuen ama. Etxera etorten ginenean esaten ez dakin hori egin da, beti zen zozgun erori, zer da hori, jauzi da izango da. Eta beti zen da, beti Mungiko euskerean aldekoa. Herrien saltzadanatan sartuta egon da, oso parte hartzailea izan da, eta azkenan guri bai hori erakatsi dozku eta alik eta ekintza gehienetan parte hartzen dugu. Gure etxean musikak beti danik eukideu presentzia asko, gure etxean musika egunero entzuten da. Oin eta 15 urte edo lan sartu zen abez batzen, eta ja erderaz esaten da nuen, ja apuntaba maneras. Izan zen gure lehendakaria, gero izan bokala, gero izan zen sekretarioa. Opinioa desberdinak egoten zirenean, beti ukizioen esaera bat, lasaitutuko danok eta aurrerantza joteko, eta venga, hain berdule, eta hain berdule, eta hain berdule. Euskara bata, berantzako oso normala izan zen euskara egitea, ze berez eta zatzon. Ai, ezito, Mikel, baina zerrez impliketan zen herriko ekintzak gehienetan, batez be, euskereaz edo euskeragaz ze ikusi deukien gauza guztietan. Herriko kultura arloatan beti sartute, bai kantaldian, bai orfeian, teatroan, bera ezin da oso herriko kultura arloan impliketa egon dana guztidez. Ero ganera impliketan bazan gauze baten, berak hori akauraino konplintzen zaten. Errazoiareko zu, bai. Berbea emoten bat zegoen? Berbea emoten bat zegoen, berbea akauraino. Bai. Esaten zezun, Mikel, baz hausprest datorren urrien egingo dugun Loreiokoetarako? Ba ez, beran berbea. Bai, ni beti nau prest, esaten zegoen, esak horretan. Bai. Erderaz ez dut entzun inoiz bez. Beti euskera. Ez. Eta parte hartzen zeuen euskarazko elkartean, Loreiokoetan, barrikutako kantetan, herri antzerkietan. Eta beti, beran, ez esango zut, berezitasune zer izen da, beti pozik. Eta, bere izin da oso troikarra. Etorri eta zante segidazte zan. Hemen gauz troikarrak oso maite zuen beran lagune troikarrak eta beran barrioa. Lagunen lagune. Lagunen. Bai, eta berdin emoten zon, ze pentsetan deuen edo zer, beti lagunduteko prest. Beti prest. Gazteari, zarrari, bihotz handiko personia izen da. Bai, ez zote ikusi inoz esaten gauze bat, txarto dagoela edo ez beti positiboan, beti onera, Bai. Eta holako persona bat aukitea, nik uste dut importantea dela.